Egun on guztioi, hemen txegara gaurko honetan Portugaletetik izango dugu emanaldia, gure bigarren katetik, internet bidez ere bai, mundu osorako eta Sestaoko banderak izango ditugu jokoan, emakume eta gizonentzat Euskolabel eta Euskotren ligei dagokien jardunaldia. Denboraldi honetako bigarrena eta lehenengo albistea haizea da. Haize ufada indartsuak izango ditugu gaur, estropada osoan zehar, hau da, emakumeen txandetan eta gizonezkoen txandetan ere bai, eta 25 kilometro inguruko indarrarekin, abiadurarekin izango ditugu ufada horiek, eta hori da lehen albistea eta lehen gaia. Ibon Gaztañazpi, adituarentzat, ze moduz Ibon, egunon? Kategorian, Mikel, egunon bai. Bueno, egun aizetxua dugula. Bai, oso alde batetik freskotasun pixka bat bai, baina hemen kirolarientzat eragin desientea izango duen haizea. Ona etortzen garen bakoitzean beti ere mareari eta korrontari begira aritzen gara. Ostegunetik atzo ere bai partea ikusi genituen haize handia zetoztela, 3 eta 4 koaizeak, alegia 20 gorako haizeak, eta nik egia esan ona etorren izenean, Miguel, impresionatu egin hau, hemen ikusteak nola gainera zuzen nola sartzen den haizea, eta indar handiarekin sartzen ari da. Normalean bera egin beharko luke, baina noiz egingo duen, ez dakit, ze orain gogorrari da jotzen, badakigu marea noiz izango den. Marea ere goruntz, eta egia esan une batean hemen izango dute. Bai. Bultzada derra eta kontrako eragin handia ere bai. Bultzada handia eta iruditzen zait, batez ere, joanerakoan, alegia Santurtzi aldera eta joanerakoan, oztopo ikeragarria egingo diola haizeak eta gainea mareak, beraz, lehenbizikotik botako dut, titular bat, zalantzarik ez, nahi behintzat, kaleak aukeratzen hasita, gaur, eskuini ibarrekoak, beste aldekoak nahiago. Kontua izaten da, aukerarik ez dagoela. Hori da. Sosketan ateratakoa onartu behar dela eta horrekin jardun. Honezkero, bakarren batek, bigarren kalenetik joan behar duen bakarren batek disgustu ederra izango du. Petralaldi ederra izango du, egunari hasiera emateko. Jokatu egin behar dira, Hori da. Jokatu egin behar dira. Zerrendan garrantzitsuena beti, arraunen ondo egite izaten da. Zalantzari gabe, eta arraunean ondo eginda, atzo, arraun lagunak eta hori jo, teorikoki, bi favorito handienak izan ziren garaile, lehen banderak eraman zituzten Bilbotik etxera. Hori da, pronostikoa bete egin zuten, Arraun eta Tolosaldean jotzen genituen gehienok favoritotzat Euskotren ligan, Tolosaldea atzera xago geratu zen, horioko neskek estropada bikaina egin zuten, baina Arraun lagunakek erakutsi zuen nondi datorren, irabazeti dator, ze kuadrilla dokan, eta bat, eta gizonezkoetan horioke pronostikoa bete, zierbena, Donostiarra, gauza honak erakutsi zituzten, eta, ez gara hasiko selkapena xeetzen, baina eguna mamitxua izan zen, Mikel, begira San Juan nun geratu zen, Getariaren estropa, Bermeo gauza honak erakutsi zituen, eta bar. Bukatzeko esan genuen, errota atzo martxan jarri zen, eta horrelakoak, astebuka ero, larun bat eta igande izango ditugu. Hori da, bata bestearen atzetik datoz estropadak, egindakoa hor dago, atera beharreko ondorioak atera, eta hurrengoari ekin. Hori da hemen egin beharrekoa. Sara Gandara ere prest dugu uretan. Egunon, aurrera Sara. Egunon, Mikel, Ibon eta ikusentzule, bai, zuk ondo aipatu bezala, momentu honetan uretan gaude, Bizkaia zubitik oso gertu, paraje zinobea, Ibaizabaleko uretan berriz ere, atzo bezala, eta lehenago, Benedikt aldean ere izan gara, batzuekin eta bestekin hitz egiteko aukera izan dugu. Gauza bat esan nahi nuke, Ondarruko aurrekalari Arkaitz Talledo ondo dagoela, atzo badakizue giharretako arazoak izan zituela eta estropada larri ozta bukatu zuela. Errekuperatzen egongo da eta hemendik besarkadarik handiena bidali nahi diogu eta errekuperatzeko lehen bailen. Bestetik, jende ugari ikusi dugu hemen, zale asko eta asko, haizea aipatu duzue, temperatura ere atzo baino atsegilagoa eta ikusiko dugu gaurko estropada honek zer emango duen guk, beti bezala, hementxe eskainiko dizkizuegu protagonisten hitzak estropada bukatu bezain prontao. Ederki Sara, goazen datu zehatzak ematea, gure emanaldi hasieran egiten dugun bezala, baldintzei buruz, hasteko batimetria dugu izpide Ibon. Lekua ongi ezagutzen dugu eta hortxe begira, itsasbera. Pantailaren beko alderdian, 8 pasatxoan izan da itsasgora, ordu biterdiak inguruan izango da, beraz, gaurko bost txandak, ura gora eman da, jokatuko dira, hor ikusten dugu, esate baterako emakumeen bigarrena, 12 minutu falta dirilarik, 12tarako, eta bar. Baina, atzo aipatu genuena, Mikel,
urak ur hiletan gabiltza, koefiziente baxua, 50 ingurukoa izango da. 51 eguerdiko hain zuzen ere, garai. beraz, ona etortzeko korronte aldetik, baldintzak ez dira txarrak, baina korronteari begira ere, baldintzarik onenak izango dituzte, 3. txandakoak urak indarrak duko duelako. Horra, batimetria ederki ezagutzen du. Geziek zerrari adierazten digute, ura gora datorrela. 11 metro, Bizkaia zubipean, 7 metro, 3. da 4. kalean, hemen ubidia ongi ezagutzen dugu, argi, hor, Portugaleteko igerilekoen parean bazterretan ur mea izaten da, beraz, kanala, korrontea, ubidea, hortxe, erditik doa, eta jarraian ikusiko dugu, txanda batetik bestera lehenbiziko txandan, hauesek izango dira, korronteak 3. estropada eremuaren luzera osoan, korronteak indar gutxiago izango du. Beti ere, gorantz. Alegia, eta hau da garrantzitsua, gaur, korronteak eta haizeak norabide berean tirako dute, eta niretzat ikusten ari garen irudia, batimetria adina edo garrantzitsua daka. Indar ikeragarriarekin ari delako korrontearen norabide berean, alegia Bilbo alderantz tiratzen du une honetan haizeak. Gaur, naturak jarritako baldintzen artean, azpimarratzekoa zalantzari gabe, haizea da. Ados. Hori da, hor ikusten dugu, korronte handia denean, azpiko buia horretan ikusten dugu hor nola geratzen den nola baiteko uera erresolantzeko bat, gaur apenas ikusten da hori haizea bai. Hor begira, hor bera joaten garenean, orain, kamera, hor ikusten da haize olatua, alegia urazalean haize olatu gehiago ikusten dugu, olatu korrontearen tiro indartsu hori baina. Bueno, datuen ostean, sailkapena errepasatzea ere, komeni zaigu. Eta Euskotren Ligako lehen jardunaldiaren ostean, goi-goian, Arraun Lagunak dugu, jokatutako estropada bakarra irabazi dute, bera, 8 puntu. Oriok 7, gero Zumaia, ustekabeko eman eta horrezko txandan arituko dira gaur, posposik aurkitu ditugu kaialdean, Tolosaldea ere bai. Eta lehenengo txandan, Ibaika, Astillero, Hondarribia eta Donostiarra. Atzoko estropadari buelta emateko helburuarekin jakina batipat Donostiarrak. Eta txandei dagokienez orain, esan dezagun, lehen kaletik Astillero izango dugu lanean, 2. Hondarribia, 3. Donostiarra eta 4. kaletik Errenteriako Ibaika. Eta zintzo daude, hementxe, epailek noiz deitu, orduan estropada ere mura gehiago hurbildu eta balizan kokatzeko irterari begira. Mikel, gaur 8 ere hementxe ginen, orduan ziabogak beti dira garrantzitsuak, orduan hemen goiko ziaboga zen, arriskutsua estribortik hartzeko gaur berakoa izango da. Bueno, dida batean datuak ematen hasiko gara, Ibon. Eskifaiak errepasatzen, Astillero hori dagokionez, Sara Vázquez prestatzaile eta Lara Fernandez patroi lanetan, taldak eta pare bat, ez? Pare bat, eta biak gerrian bat baborrean, Paula Rubio, 3. tostan, gaur lanerako, eta 4. tosta estriborrean berriz, Ane Mendibil. Lehorrean geratu dira, Isabel Carriles eta Ida Gutierrez, beraz, Mikel, ligako lehenbiziko asteburua eta entrenatzaileak hasi dira. Batzuk gehiago, besteak gutxiago, arraunlariak eta rekuperazioak ematen, errotazioak egiten eta bar. 2. kaletik Hondarribia, atzoko eskifaiarekin alderatuta, 3 aldaketa, 2 baborrean, Ane Martin eta Aiora Fulia ondo, biak ere brankaldean, 5. da 6. tostetan, urren ez urren, eta 5. tostan gaur sartu den estropalaria Jone Ugarte. 3. kaletik Donostiarren Bantxa. Aldaketa bat eta bakarra egin du, Ibon Urbietak, 5. tostan, hain zuzen ere, Malen Galarraga, gaur hortxe, tostetan, lanerako, eta Aizea Jauregi, lehorrean geratu den arraunlaria. Eta 4. kaletik Ibaika, ontzi hauen artean atzo, hobekien moldatu zena. Bi aldaketa egin ditu gaur Mendizabal prestatzaileak, bitiralari, Uxue Osa eta Uxue Rodriguez, sartu dira, biak 5. tostan. Debutarietako bat, kanpoan geratu da, Markina, Aitana Markina. Aitana Markina, 5. tostan, baborretik eta Nerea Dobarro, estrigoak. Bueno, hemen da, kokatzen ari zaizkigu patroiak eta gogoratu,
patroi honenaren zelkapenean, Euskal Irrati Telebistak eskaintzen duen saria dau, Inge Ugarte Ibaikakoa dugula, lehen liderra elastiko bereziarekin doana. Eta astilleroren ontzia, gogoratu, atzo ere esan genizuen, argi xamarra ikusten baduzue, gogoratu, urdina badela, baina urdina argia Bilaxoanek utzitako trainerua dela, Birxeto Karme trainerua. Txanda hasi aurretik esango dut, Mikel, iruditzen laugarren kaletik gaur txurrukako molia libratu arte, abiria gogorra egin daitekeela. Baldintza onenak. Bai. Bueno, kokatu zaizkigu epaileen agindutara. Arazo berezirik gabe. Arraunlari batzuk ari dira bantean laguntzen, noski, egoera behar bezala kudeatzeko. Eta badoa! Hasi da Jaun Andreu. Sestaoko laugarren bandera dugu jokoan. Eta hau lehenengo txanda. Jadanik Ibaika eta Astillero. Segundutxo bateko errenta hartuta ditu. Astilleroko orain ez du gehiagin jo baborrera, Bai, hortxe. Ikutu bat eman dio. Donostiarra pixkanaka laugarren kalearen bila, normala da hori. Bai. Eta Tartea zabaltzen Ibaika. Hondarribiak eskapurik. Astillerori bat, Donostiarra eta Hondarribiari 3. Mendira errenteriakoa. Denboraldia zira oso ona niretzat, Ibaika egiten ari. Aipatu genuen. Bai, txapelketetan ere, brontzezko bideo bina lortuta, eta maila honean. Mikel, beste xetasun bat emango dugu, hor ikusten dugu, lehenbiziko kalea 2., 3. eta 4. kolore txuri, gorri, berde, eta hori zergatik inork ez baldin badaki, kale bakoitzak araudiz kolore bat duelako. Lehenbizikoak zuria, 2. gorria, 3. berdea eta 4. horia. Eta postkarrenik balego, beltza. Begira Ibaika, zuloa zabaltzen dagoeneko. Orain. Zulo, galanta, Zeinen garbi ikusten den. Bai. Begira, hor, eskailera inguru horretan, haize ufada, hemen babesa. Eta orain sartuko da, begira, bi paladatan, hortxe. Haize ufada buru horrein sartu. Estropada hautsi dute jadan. Bai. 1, 2, atrás! Astilleroko emakumeak, lehenengo aldiz, hasiera hartan selekzio bezala aritu zirenean, Kantabriak izan zuen ordezkaritza, baina klub mailan Astillero da Kantabriatik Euskotren Ligara zailkatutako lehenengo. Guk hemendik. Tarteak ikaragarria dira, Bai, begira, hemendik ikusten dugunerako, hor, urazalean ze kolore diferentzia. Ikeragarrizko aldea dago, ikeragarria gainera. Eta hau, esate baterako begira nora doan Donostiarra, 4. kalearen bila, ongi dut. Esan dugu, barkatu Ibon, haizea, 20 bueltan dabila danik, ufadak indartsuak dira. Astillero alduena egiten lehenbiziko kaleak zer du? Bueno, orain joateko baborra bilatu behar eta gero zabaldu egin. Hondarribia azken tokian, Donostiarrak Hondarribiari segundu pare bat. Gero berdinduko dira, baldintzak etorrerako antenek bilatuko dute erdia, nabarmen. Psikologikoki gogorra egiten da alako egunetan, jakin, zenen kaleri txagarrena, eta gure egokitu, egin behar. Eta hor erakutsi behar dut kirolariak, zen hori, alegia, interpretatu. Bueno, gaur baldintzaletik egun txarrena da. Gaur, ahalik eta punturik gutxien gara. Hori da. Hortzak iztutu, eutzi, eman, entrenatzaileak seguru azken hitzalditxoan errepasatuko zituela goitibera, baldintza nagusi horietan zer egin behar den, eta hori orain praktikan jartzeko garaia da. Eta gehiago esango dizut, kale bat nekez izaten da estropaderemu osoan txarra, uneak izaten dira. Hori da. Buelta hartzerakoan, 2. beste abezin hona da.
erditik ongi etorriko da esate Hondarribi. Bueno, Donostiarrak erabaki bat jodu Garbi. Estriborrera. Bai. Noski, aurreti doala Ibaika, guazen. Gero ingo ditugu metrotxo batzuk balizaren bila, baina... Jale txarra, ez du orain uberan joan. Metro gehiago inbarko ditu hori bai, Ibon Urbitaren taldeak ziaboga hartzeko. Baina gero bueltakuan, dotore etorriko dira. Nik hor bueltarako lehia aurrikusten dut, estua. Eta argi, begira, pixkanaka. Ibaika galderantziz zer egingo du, noski. Zabaletik hartu, ireki hartu erdiko autopista eta aurrera. Autopista hartu. Estrategia hau nabarmena zen. Estutu hasieran aurretik errenta hartu, eta gero nahi dugun lekutik itzuliko gara. Ogeiko aizeak, ogeitik gorako aizeak, Bai. 23 orantxe bertan. Hane momentua markatzen diguna. Mira, horrendik zenbat falta duten, eta 5 minutu eta 10 gora. Astillero pixkanaka badator. Eta Donostiarra begira. Askotan aipatu dugu metro gehiago, orain txari da Donostiarra metro gehiago egiten. Donostiarra bigarren tokian kokatu da, Astilleroren aurretik. Izugarrizko balioa izan dezake honek Donostiarrentzat. Atzo oso urrutik geratu baizik. Donostiarrentzat oso garrantzitsua ziabatik nolabait bentaja hon batekin ateratzea. Hondarribia sufritzen. Hor, bigarren kaleak batez ere aruntzakoan ez dauka eskapurik. Eta argit ziaboga hau, Ibaika ia 3 traineruko errentarekin, Azkar prestatu da, aurrekalaria, oso azkar ere, argi, Eta iztuegi hartzea ez da komeni. Itxaso Murtzia, pasatxo aukeran, Donostiarra. 8 eta 10. Erdira atera da Ibaika. Donostiarra ziaboga, arazori gabe, Astillero Zabaletik. Hondarribia oso ondo. 6 eta 10, 6 eta 17, 6 eta 20, 6 eta 23 Hondarribiarentzat. Beraz, datu sorta hortxe da. 6 eta 10 Ibaikak, Donostiarrak 6 eta 17, 7 segundora, Astillero 10era eta Hondarribia 12ra. Ea orain zer gertatzen den buelta. Mikel, gaur aztertzeko moduko datua baldak izan izango den. Askotan, joaneko luzea eta itzulerako luzearen arteko diferentzia. 6 minutu eta 10 segundoan joan dira, etorri 5 minutu inguruan. Ia minutuko diferentzia, seguro aurrenengoak. joan edo etorri. Bai. Pentsa, Bai. Aurrenengoak egin dugu hori. Gainera, ufadak, iruditzen zait, hasi garen momentutik orain luze honetan dugunera, bera ez direla joan. Geixiago, indar gehiago du haizeak. Begira, denak erdira. Astillero erdira, Donostiarra, Ibaika ere bai. Donostiarrarentzat garrantzitsua, Hondarribiari kalea irabazi diola. Ubere irabazi dio. Bueno, Ibaika eta Donostiarraren artean, buelta honetan oreka du. 7 segundu maniobran da orain ere bai. Astillero 10era zen, orain ere bai. Hondarribia 12ra, orain 13ra. Hala, Donostiarra nola datorren, eta Hondarribia, zenbat diferentzia 6 segundo. Bueno, hor han Bilbao epaile hortxe da. Kalea irabazi dio, ustez lege honez. Araudiak agintzen duena ondo beteta. Eta orain esango nuke, lau ontziak baldintza berdinetan ari dela arraune. Eta zergatik doaz bigarren kalera. Lehen batimetea ez da kasualitatea. Hor dago sakonera gehien. Haundiena, hori da. Eta nik, Ibaika bani, orain dikan ere, estriborra gehiago biatuko. Donostiarrarentzat garrantzitsua litzateke gaur Astillero ere atzean. ¡Ay, corre, hostia! ¡Ay, hay vatios! Pentsa ze garrantzitsua den. Hiru hauen arteko lehia horretatik ateratzen bada Donostiarra gaur aurretik eta azken tokira erortzen baldin bada Astillero, momentu Hondarribia dugu hor, zulotik ateratzeko pausu galanta. Eta lehen asteburuan
lehen egunean estropadak kaskarra eginda, bigarrengoan salto hori ematea, puntxeskoa izan daiteke Donostiarren. Begira, une honetan 7, 10 eta 12 segundu Ibaikak urrenez urren iruri. Ziabogan, zeukan, diferentzia pera. Izugarrizko koska izan da, ontzien artean, diferentzia handiak lehenengo luzean da, oain berdinduta dator. Baldintza berdinetan baituko zoan. Hori da. Hau dute estropadek. Hau izte igerilekua. Hori da. Itxaso ere ez. Marka da gero. Botako dut handia, pentsa dezagun, traineruak nondi datotzen, arrantzako treina zar haietatik, aie, ikelaiek, oiala pela egitzen zuten, garai batean, zuzen ere, halako egunetan laguntzeko. Bela aipatuta, entrenatzaile batek hor Benedikta inguruan esandakoa, komentatuko dut orantxe bertan. Joaterakoan tokatzen denaren arabera, oraindik kale zozketa egin gabe zegoen, horri biliko geha, baina bueltan, erdira etorri, belak zabaldu, eta segi. Alakosia dago, Hori da. Donostiarra begira, oso ongi barruran. Beste maila bat erakusten ari da Donostiarra. Bai, atzokoarekin konparaketa eginda, txukun ari dira. Ondarribia eta Astillero. Hor burruka handia dago. 2 segundu besterik ez, Kantabriaren alde. Palak nahiko gertu dituzte, baina Ondarribia une honetan bere kaletik kanpo dabil, Hirugarrenean dabil. Bai. Orain zuzentzen ari da. Ababorrera. Bai, eta zuzentzen ari da Astilleroko patroia. Ondarribik ies egin du hortik. Bueltako luze honetan, Ibaikak ezin du, errenta zabaldu. 7 segundu zituen maniobran orain 6, Donostiarrarekin konparaketa eginda. Astillero 10 zen, hor jarraitzen du, eta Ondarribia ia 13, orain 12. Bueno, eta hemen da, 11-0-7, 11 eta 13, Donostiarrak hor amaitu dute, 6 eta 50-ean, Astillero 11 eta 16, 9 segundora, Ondarribia 12 segundura. Erreferentzia, banderari begira, Sestaon garaipena lortzeko 11-0-7, Ibaikak markatutakoa da. Alegin handi eginda hor dira, Guiragarkietara goaz eta berehala bigarren txandan, lehen kaletik Arraulagunak, bigarrenetik Zumaia, hirugarrenetik Tolosaldea, laugarrenetik Orillo. Agur bero bat berriz ere ikusentzule zareten guztioi, Portugaleten gara, estropada eremu oso ezagun eta klasikoa, Sestaoko laugarren bandera jokoan eta lehen txandan, emakumeen artean Euskotren Ligan Ibaika askarrena, 11-0-6. Bigarren Donostiarra, 6 segundu gehiago erabilita, 9 Astillero, laugarren Ondarribia, aurrera Zaragandara. Inge Uarte, zoriona. Eskerrik asko. Bueno, estropadari begiratuko diogu lehenengo, zuk kontatuko diguzu, laugarren kale horretatik ze baldintzak aurkitu dituzuen. Egia laugarren kalean hasierako zatian salida eta gero haizeak pixkat resguardatu ez daudela, baina bai gero kanpoaldean lau kaleak berdin duiten direla eta haizea sartzen dela denentzako, hasi que hola izan da estropada. Haizea badabil, fuerte gainera. Bai, nik uste ere gero tartearen arabera haizea hunditu iten dela edo gutxitu iten dela, baina bai, haizea badabil. Egia da, joanekoan, laugarren kale horrek behar bada abantaia daukala, baina bueltakoan dana berdindu da. Bai, hori da, juterakoan bai igual kaleak desberdintasunak eduki ditzazkela, baina gero behin ziaboga manda lau kaleak parekatu iten dira. 11-0-6, ze iritzi denbora hori? Usted Portugaleteko estropada bat izateko denbora oso ona dela, ikusita ze kondizioa da, baina ikusi beharkoa bigarren txandakoak ea ze denbora egiten duten. Inge, patroionena ere bazara, zemuz? Ba, egia esan atzo izugarrizko sorpresa izan zen, azkenean beti haukazu burua, baina ez dezu inoiz espero, eta baina, denentzat ona da, eta eskertu nahiko nituzke ekipoko guztiak laguntzagatik maiota lortzen. Eskerrik asko zuri ere igotzegatik, eta sorte hona, gertatzen da. Eskerrik asko, eta nahiko nioke biali besarka handi bat norari, eta esan gurekin laizterrengoa barruan ebai. Hala izan dadila, eskerrik asko. Zuri.
Bueno, asteburu ederra izan da, Ibaikako entzat. Zoragarria. Asteburu polita eta entrenatzen jarraitzeko indarra handia emango di horrek ekuarrilari. Baita ere, azpimarratu nahi dut, gaurko estropadak Donostiarrako emakumei atzo oso urruti ibili ziren, eta gaurko bigarren postu honek, txandako bigarren postu honek, alde batetik automatikoki badu eragin garrantzitsua zelkapenean. Azken postutik ies egingo dutela. Bueno, gauza arraroren bat gertatzen espada, noski, horrezko txanda, baina kontua da, gaur Donostiarra eta Hondarribiaren artean astillero kokatu dela, eta horren eraginez, hor atzetik utziko dute Hondarribi. Bueno, aipa dezagun, ze mugimenduak egin ditu Juan Mari Etxabek Istriborreko banda horretan? Istriborrean dezente, aldaketa bat egin da, alegia atzo jokatu betzuen arraulari basartuta, tosta aldaketak, nahikari azkue Estriborre espaldan, Jule Arkotxa atzo Estriborranketi zen, Zuberoa Egurrola, Maider Bero eta Ania Perez tostaz mugitu du, Baborra aurrekalaria atzoko berdin-berdinak Lugainen. Bigarren kaletik Zumaiarrak, eta hemen lehenengoa aldaketa Txopan. Hori da, Amane Jimenez, gaur Patroi Mikel, eta horretaz gain, bi aldaketa egin ditu, Baborrean Laia Aranbarri eta Olatz Berezi hartua, sartu dira, Magiri arte atzo Baborrean gaur Estribor boskarrenean, eta tostaz mugituta, Ane Beristain eta baita Ainoa Segurola ere. Bueno, eta Tolosari dagokionez, Ramon Erostarbek mugimendu pare bat bai, Ibon, hiru ere bai. Bai, hiru, Baborrean bi, Usune Urkia barka eta Iztea Zaet, sartu dira, hau Bahor espaldan, Ainoa Tolosa lanerako, eta honek ekarri du, Itxaso Aizpuruaren tosta aldaketa. Atzo Bahor espaldatik gaur, bigarren tosta Baborrera. Patrontzan Nerea Perez jarrituko. Eta laugarren kaletik hori jo, eta iruditzen zait hemen Batioen aldeko apustu bat edo antzematen da, ez? Bueno, aldaketak esate baterako begira. Estriborrean Udaneo Ios, boskarrenean sartu da, atzo Badiola aritu zen lekuan, eta beste hiru aldaketak Baborrean eta beti ere Prankaldean. Edituranga, Nagore Urdapiletak gaur espaldatik Bidaniarra, eta Mire Jauranga gaur Prankari lanetan. Eta ondiz leku berri, Bizkaitarra eta Biki Piñeiro. Bai. Kampoan uste erabaki. Horiok eta hipotetiko erabiliko dut, atzoko maila emango balu, gaur kaleari eta erreparatuta, aukera oso ona izan dezake. Tolosak ere ez du kale txarra, Eta ikusi egin beharko da, Arraun Lagunak estrategia zein den, ez? Estropada hori begira. Batez ere, Arraunen Maider Berok ea zer erabakitzen duen. Baborra bilatu metro gehiago egin, eta, bueno, horixe metro gehiago egin, edo lehenbiziko kaleari heldu, nolabait ere buzoari Mikel, maukak altza, eta izeari kontra egin. Bueno, Joanak, seguru Juan Mari Etxaberen aginduz zehatzak izango ditula, ez? Patroiaren esperientzia hor dago, eta baina, azkenean horrelako gauza garrantzitsuak, entrenatzaileak erabakitzen ditu, eta ondo azaltzen ditu beti hasi aurretik. Eskapurik ez duen kalea gaur, batez ere peheran, eta esango dut askotan gaur eguerdian, bigarrena da. Deia jaso dute, eta poliki hurbiltzen ari dira. Erreferentzia Ibaikak markatu du lehen txandan, 11-06, eta, bueno, baldintzak ikusiko dugu, nolakoa diren, eta ufada horiek, tarteka datozen horiek, beti, momentuz, hogeiti gorakoa dira. Bai, ufada bai, baina gutxien jotzen duenean, haizea ez da geratzen ari, Alegia, ventiladorea martxan dago, Hogeita bi, pentsa, orain hogeita biko haizeak. Lehen txandan, haizeari dagokion datua, bataz bestekoa, 19,6. Atera kontua. Para las vencedoras ayer. Donostia. Tolosaldeak horiok uzten dio neurrian, iruditzen zait, Istriborra bilatuko duela, argi eta garbi. Ea, Tolosaldea, atzo laugarren. Bai. Euskadiko txapeldunak. Erostarbe jauna, posi zegoen. Bitz egin dituz begarekin hor eta Benedikt aldean da posi zegoen. Noski, itxasoko estropaden zain dago bera. Bere kuadrilaren
barrukoak izan arren, ezaugarri horiek ematen du kuadrilla egokiagoa dela, ez? Horixe erakutsi dute joan deneko urteetan eta urten ere bai. Jokatzen ari dira, arraunez. Arraun lagunak oraindik ziatzen. Eta hor aurreko irudian goititik hartutako horretan nola ikusten den ikeragarri zelebre egiten zait, goiko irudi horretatik, nola, garbiuneak, kanalak bezala nola, Urasalean nola ikusten diren. Bueno, está txartuta, liderrak ere prest. Semaforoak ere, martxan, momentuz Keinukari, bigarren kale horretan Zumaia. Zumaia atzerago. Bai, ez dago oraindikan prest. Mane Jimenez, bagorrera enfilatuta. Erabat estriborrera Orio. Bai, Zumaia. Da, bai. Orantxe ari da. Ahora. Hortxe da. Abantean denak, hemen abantean begira arraunen aurreko postak. Bai, bai, Zumaian ere bai. Ez da gorre usteko modurik. Gandera zuria eta baita gorria bera ere. Hasi da! Nahiko zelebra izan da. Bai. Atzerantz harrapatu ditu. Bai, baina azkar bidali behar lanera eta... Ea ba. Arraunek badaki lehenbiziko luzio honetan eutxi behar duela. Begira, joan altzuet baborrera, nabarmen, Orio eta Arraun lagunak branka aurretik sartuta, Tolosa segundu batera, Zumaia bira. Oriok esate baterako, badaki estropada daukala lehenbiziko 3 minutu hauetan. Bere kalearen onurak aprobetxatu eta ea Tolosaldeari kalea irabazten dion eta bestekin tartea zabaldu. Erdian Zumaiak 4 segunduko galera, Bai. Sufritzen ari dira. Eta ez zaitik eragarria iruditzen, Txanden arteko konparaketan Orio eta Arraun lagunak Ibaikaren aurretik. Baina Tolosaldeak Ibaikak baino segundu bat gehiago, Zumaia izango litzateke 6. une honetan Astilleroren atzetik. Minutua Orio Tolosaldeari 3. Eta goeneko Branka aurretik sartuta, Oriak. Berriro esango dut, Oriok estropada, 10 minutu jo beharko ditu, baina batez ere zurruka mola libratu arte dauka abantalea. Ea, gune horret tarte, ze zulo zabaltzen duen. Eta gero, kontuan ardezagun, Arraun lagunak orain bazterretik doa, baina bide galtzea handia egin beharko du, bali zabilatzeko. Begira nondik da, Arraun lagunak. Ibaikarekin konparaketa mantentzen da, Orio Arrauni bat, Oriok eta Ibaikari 4. Ibaikaren atzetik legoke Tolosaldea, gero Zumaia 8 segundo, Astillero 10. Ea pasaitarrin Arraun, begira, nori pasaden, etxaniz. Bai, baina hor metrorik ere. Orioko sale lehialak hortxe daude dana. Horre egiten da kalea ona. 2 segundu. Begi izan zenbaten denerako, diferentzia handia dago. Orio zaikapenean 2. da. Atzo oso estropada ona egin zuten Bilbo. Urteko nena. Bai. Joan zen demoraldiko Oriorekin konparatuta, koskatxo bat. Eta txapelketetan eta apalago ibili dira eta Gipuzkoako txapelketan. Eta gero hori ordaindu egiten duzu. Gero akabo. Baina asteburu ona izango da, atzo estropada ona egin zutelako, eta gaur kalea lagun eta bar, baina beste itxura bat ari dira. Tolosaldea 6 segunduko atzerapenarekin doa, baina Ibaikaren denboratan orain segundu bat bizkorrago. Tolosaldea. Estropada Mikel beste fase batean sartuko da. Oriok babesa galduko du, eta Arraun lagunak metro gehiago egiten hasiko da. Eta oso datu garrantzitsua. Funtseskoa, Oriok dagoeneko Tolosaldeari kalea irabazi dio. Ziaboga hartu eta gero 3. kalea bilatzeko. Eta Zumaiak 10 segunduko atzerapena izan da, horrek ere
oso Bai. bidea erresteko aukera ematen dio Arraun Lagunaki. Begira, nola ikusten diren. Goitik antzematen da ederki, Ibaiak zainak balitu bezala. Zero kaletik Arraun Lagunak. Hala ere ontzi bateko atzerapena badu, Oriorekin konparaketa egin da. Bai, eta orain metro gehiago egin behar ditu, eta gero maniobrari begira. maniobra ere estuago sartu behar. Aukera oso ona du gaur Oriok. Ederra gira, 4 segundo hauek. Eta holako botigari. 35 pala. Etxan izpatroiak, beste bat gehiago eskatzen dio Guabeñari. Tolosaldea beira ere Arrauni hurbildu dintzaio. Bai, 7 segundura, Ibaika atzean utzi du, Zumaia Ibaikaren gandik 2 segundura da. Ikusten da, txanda batetik bestera badagoela kirolarien artean ere koska bat. Ea Arraun, Arraunek badaki orain eutxi behar dio, orain 3 segundo. Sinatzeko modukoak iruditzen zaizki. Bai. Gero maniobra ere alrebesa dauka Arraunek. Aizea ikusten da, nola naztu dituen orurak, Zuritasuna katxo bai. 2 segundo, Arraun Lagunak, begira. Motorra behar da, hor aizearen aurka eta... Hauxe dute, bai. hau eta ziago batik ere metro gehiago. Dana gainditu behar da. 2 segundutako tartean Orio eta Arraun Lagunak. Tolosaldea 8ra, Zumaia 15era. 36 pala Arraun. 100 metro, hortxe doa. 4 segunduko tartea izan da, orain dikoa. Hor, más favor! Ai, segi! Ai, mire, Tania Ruti eta Amaia Arregi. Erritmoa markatu Zoriotarren artean. Ea ba. Ibaikak egindakoa, 6 eta 10. Pasatxo. Hori 5 eta 56 hartu diote, segundo bat gehiago Arraun Lagunaki. 5 eta 57, Tolosaldeak 6-0-3, eta oraintxe Zumaiari hartutakoa 6 eta 11, aurrez Ibaikak markatutakoa, baino segunditxo bat gehiago. Maniobra ostean Oriok segundu bakarra Arraun Lagunaki. Iruditzen zait, Arraun Lagunakek zera zail bat egin duela, lehenbiziko luzea salbatu, 4 segundu atzetik ibili denean. Bai, ados. Lehenengo azterketaren zati bat behintzat ongi salbatu dute. Baina, orain, Hori da. Aurreko txandak erakutsi digu, bigarren luzean, oreka nahiko handia izan dela, lau lehiakideen artean. Bai. Tarteak zabaltzea lehenbiziko, bigarren luzean, askoz ere zailagoa da. Orio begira 3. kalera dagoeneko, Tolosaldearena hartu du. Arraun ere badator pixkanaka. Hemen txanda daukagu, Mikel. Izugarrizko lehia dago. Txanda daukagu hemen. 2 segundo orain, Oriok Arraun Lagunaki. Tolosaldea ere txukun, 7. Biak ere asko jota, lehenbiziko luzean. Eta atzetik Zumaiak beste helburu badu, beste estropada bat. Txandako azkena izango da, bai, baina aurreko txandan Ibaikak markatutako denboraientzat erreferentzia bada, eta hor erlojupeko lana egin behar dute. Orain Ibaika eta Zumaiaren artean oreka dago une batez. Momentu batzutan Ibaikaren alde segundo bat. Banderari begira Oriok segundo bat, bi hor dago lehia. Orain abiadura berean datoz, joan deneko minutu terdian. Eta hori ez da albiste txarra. Urbildu egin da, 6 segundora. Segundu bat kandute, errekuperatu dute Tolosarrez. Orain dikigo gabe, luze Arraunean. Metro asko, 800 metro falta dira oraindik, helmugako balizetara iristeko. 2 minutuko bidean, Arraunek iaz dio tartari jan. 2 segundo bat hortxe, abiadura berean 2 ontziak. Ea Arraun, erritmoan. 3 segundu galdu ditu ziagoatik onuntza Zumaiak.
besteak hortxe daude, Tolosaldeak behar bada parean ia bat errekuperatu, baina Argi, 6 segundora da. Burruka dago. Horrentxe joaldia. Orain, 8, bikin, bat! Hogeita hamabost erdi. Parean gaude nola esan duen. Bai. Ekipo, askatzen gira, Parean oraindik enuke esango. Pare bat oste izango ditu Oriok gaur. Tolosari da luze ona egiten, Oso ona ere. 5 segundora da. Bueno, uberan ere badator, Bai. azkarrago joaten da. Bueno. Oso polita, beitu, arraulagunak Segundo Orioren berean. parean. Orain Arraulagunak azkarrago dator, bai. Orioren parean. Estropa haundia ari gara ikusten. Arraunek sarritu du, Mikel. Bai. 38 terdi, 39 hartu dizkiot Arrauni. Ikusteko hobea jokatzeko baina. Bai, horixe. Oriok ere gora begira, Oriok ere oraintxe gora. Bai. Bai, 39 paladan biak. Segundutxo atantzan, erantzuna, ez? Oriotaren erantzuna. Lehenbiziko aldiz GPS-ak Arraun aurretik eman digu. Palak zer? Biak kalez kanpo dabiltza, Biak kalez kanpo. Espaila hurbildu Eta beharko pala da. gertu. Oso gertu. Nori abisua. Bientzat izango da. Hori eta Arraulagunakek, bat ere ez. bai, arraunlagunakek segundutxo bat hartu du. Arazoa zein da, hor tartean Tolosaldea dagoela, eta epaile asko sartzen bada, kalte eragingo diola, kalte handia Tolosako kuadrilari. Arraun aurretik. Bai, segundo bat aurretik arraulagunak, estropada zinetik lehenengo aldiz. Arriba! Azken txampan, orantxe, hau burruka! Arraulagunak eta Orio eta arraulagunak. Pare bat osta Posta arraulagunak pare aurretik. bat, bai, gehiago ez. Arraulagunak, Orio estutzen, arraun. Arraulagunak, bai Orio. Ikaragarria 10:48 Arraunek. Oraintxe, bai Tolosa hirugarren, Tolosak 10:56, Oriok, bigarren 40 gehiago Arraunlagunakek baina garbi ikusi dugu Lugainen etrainerua aurretik. Eta hemen dator Zumaiarren ontzia. Zumaia azkenean gaur 5. tokian Ibaikaren atzetik. Arraunlagunakek 2 estropada eta 2 garaipen. Eta gaurkoa, Mikel, txokore merito handikoa, kaleetan alde handia zelako. Nabarmen eta karri hitz egin da, eta tanok esan da, eta jakin izan dute usten. Horrela ari dira ospatzen. Horrela ari dira ospatzen, ¡Ese equipo que nunca se rinde! ¡Ese equipo que nunca se rinde! ¡Ese equipo que nunca se rinde! Hori barne poza Ibon. Ez da gutxiagorako, Gaur egia salbatu, goi mailako estropada egin dute. Atzetik 4 segundo ere ibili dira, ondo. Eta hemen arabeira, beste alde hortxe aukeran, 9 minutu aurretik egin eta begira. 40 segundo, hause da kirola. Bai, orain minduta, baina Oriok pausu bat eman du, Joan zen urtetik pena eta arantza izango dute. Bai. Baina asteburua oso ona esango nuke. Bai, horixe. Gaur kale hobetik, lehian, baina estropada kalen arteko diferentziekin jokatzen dira, eta atzo ere erakutsi zuen oso aintzat hartzeko tripulazio dela. Tolosaldea ere dotore, ondo. Arraulagunak 10:48 eta 10:14. Oriok segundu erdira ere ez da heldu tartea, 56 gehiago. Hirugarren Tolosaldea 7 segundora, Ibaika 18ra, lehen txandako garailea, Zumaiari azkenean 4 segundu sartu dizkio. Zumaiaren atzetik Donostiara 6garren, 24, Astillero 27, Hondarribia 30. Eta bi eguneko datuak aztertuta, zailkapenean Arraunlagunak liderra, Oriok 2 puntu gutxiago. 16 Arraunlagunakek, hortxe duzue datu sorta, 2 garaipen eta 16 puntu, Oriok 14, Tolosaldeak 11, Zumaiak 10, Ibaikak 9, Astillerok 5,
Donostiarrak 4 eta Hondarribiak 3. Eta Arnaz Estuka entzuten dugu kirolari bat Zararen inguruan aurrera. Xuan Uribarrena justu ere, bai, Arnaz Estuka, ez da gutxiagorako azelorako garaipena Xuan, zorionak. Eskerrik asko, bai, zurrituta. Bagenekin ze kale tokatu zaigun, hasieratik bukaerara estutzea eta bergenun, da bagenekin ziagoan behaiekin iriste baldin maginan aukerak izango genitula da hortxe. Behaie ere bai zorion duz, kriston estropada gota dugu bitaldek. Egia esan, 4 segundu atzetek ibili zarete, ez dakitola hori nola kudeatzen dan? Bueno, bagenekin 3-4 segundu galtze baldin magenitun, gero buelta txukun bat ite baldin magenun horre ongo ginala, orduan etxadek esan digu, burua lasai mantentzeko, talde sendoa gehatzen zu hortan, nik uste atzo pixka faiatu genula hor referentzikin, da gaur asmatu deula, da orduan hasieratik bukarara gure hain, da garaipen atxea. Eta non egondagakoa, egia da, lehenago sarritu duzuela zuek horio baino? Bai, nik uste ziabogatik bueltan egon dala gakoa, suertez de bai, Zumaia atzen utzi dugu, horreke bai lagundu dugu pixkat behaien kalea sartzen, da horre utzi, eta japaren ikusi gehanen, gehien ez dutzen duna, korre bai pulsoa mantendu, burua ez galdu, balde. Azte buru, borobila, bikaina, arraun lagunak entzat, ez da, ezin hobeto hasi? Bai, ezin gakejatu, bitik bi, hoain aztea lantzeko beste lasaitasun bat, urrengoa etxen, lehenengo aldiz nik uste benetan etxen sentituko gehala, urrengo larun baten, horren bila. Esan nahi nizun, Orioko Oiane Iragolak goizean hitz egin dut berarekin, ezin izan ditugu adierazpen horiek entzun, baina eskerrak eman nahi izan dizkizu atzok egindako adierazpenengatik, alegia Orio maila honean dabilela esan zenuelako. Bai, nik uste, atzo esan una, errespetu falta batzala behaiei deskartatzea, ikusi ze asteburu botauen, da behaiei eskergea gure bai hobeak, eta guri eskerdia behaieke bai hobeak. Da nik uste emakumean arraunantzako hoi dala bilatu bar dena, pina bat inbargea, asko dalako iteko, eta gure arten ez baldin bagea gartzen ez dugu ezer lortuko. Da, holako gauzak iten, horrela ingo dugu horrea. Zorionak, Sobana, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bueno, hori poza, eman dute pausua, gaur erakutsi duten nortasun hori, indar hori, eta abilezia ere bai, dena behar baita, garaipena lortzeko, eta bandera eramateko. Haitzeak, bigarren txanda honetan bataz bestekoa, 19,4. Oso antzeko. Oso antzekoa, 19,7 izan da lehen txandan bataz besteko abiadura, orain 19,4. Eta banderak jasotzera berehala datoz, eta garaileen amaiera zoragarri hori eskainiko dizugu. Tutu! Ekipau! Guazen! Guretzat! Bat augetik, guazen bikin sartenazo! Bat! Bi! Azken hogei! Bat! Bi! Iru! Lau! Zure! Bost! Igo! Sei! Zazpi! Zortzi! Azken hogei! Bat! Bi! Zizale! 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 Zuka! Akaba! Akaba! Guretzat! Guretzat! Akaba! Akaba! Guretzat! Bekauen! Ozen! Bat! Bi! Zigo! Zigo! Hola! Gurea? Bai! ¡Equipo! ¡Me cago en la poder! ¡Por la peor, por la peor! Bukaeran, ¡Hostia! Con la mesa, me cago datu garrantzitsu bat pozaren ostean, Arraun lagunak, galera zuen ia segundu batekoa. 97.000 eta bukatu du 46.000 gehiago erabilita hori jok. Honek esan nahi du, bueltako luzean, bai, buelta eman dio egoerari, errekuperatu egin du Arraun lagunakek, baina horiok eutxe egin dio, horiok luze ederra egin du. Atzo azkar ibili zen Oso Orio, azkar. eta gaur ere bai. Gaur ere bai. Argi eta garbi, eta bandera bakarrak eramango du, baina biak zorientzoko moduko estropada egin dute, nabar. Eta Tolosa aldea ere lehiarako dago. Tolosa aldea, segundora, lehiarako dago. Zelkapen nagusian ikusi duzue, lehen tokian Arraun lagunak, 16, Oriok 14, Tolosa aldeak 11, eta gero burruka hortxe dago, Zumaiak 10 puntu ditu, Ibaikak 9, Astillerok 5, eta orain Donostiarrak azken postua utzi dio Hondarribiari.
Donostiarrakoentzat ere atzokoaren ostean gaurkoak desente balio du. Bai, atzo kolpe hartu zuten eta gaur Mikel ikusten direla azken lekuan geratu, sailkapenari begira ere, bueno, puntu bat, hor astillero, egia esanik egiari zorpeste zerbait espero nuen, baina hor ikusten da, Ibaikan ikuste dut gaur kale oso nara mandu egia esan, astillero Donostiar eta Hondarribiaren gainetik da iruditzen zait. Ea ba, badoaz, etxaboi prestatutako emakumeak, banderaren bila, Sestaoko laugarren bandera, 2018 lehenengoa San Juanek irabazi zuen, horiok ere badu bat, 2019an irabazitakoa, eta hirugarren edizioa joan zen urtean Arraun Lagunakek irabazi zuen, eta aurtengoa ere bai. Marka ere haiek ezarritakoa da, joan zen demoraldian 10 eta 22koa. Este buru borobila Arraun Lagunak entzat, Mikel, Euskadiko txapelketan Tolosaren atzetik bukatuta, atzo erlojupekoan nagusi, hori oso gertu bai, eta gaur nagusi, kalen arteko diferentzia eta aintzat hartuta, iruditzen zait, lehenaz gain, talde hau egonkortzen da asentatzen lagunduko duela nolabait ere asteburu ederronek. Oso adierazgarri iruditzen zait Urruñako patroiaren posa, ez da? Joan alzuet behitu posik, irrifartxu, nolabait zalantzak uxatzeko balio izan dio asteburu honek, berari, ez? Eta taldekidekin eta nolabait sendotzeko, bere lan hori baiestatzeko. Bueno, esan txegun, berarekin egon ginean ere, urteak aurrera egin ala, asko askatu dela bera, atzeko txopan, konfiantzia irabazi duela berak taldearekin, taldeak berarekin ere bai, eta iruditzen zait, udarak aukera honak eskainiko dizkola, konfiantza horretan gora egiteko, nabarmen. Erantzukizun handia hartu zuen. Egira, nor ordeztu behar duen. Liderraren txopan jartze hori, eta patroia handi bat ordeztea. Astudilok goian utzi zion langa. Sestaoko bandera. Zorionak, Arraun Lagunekin. Gorka Alvarez alkate jaunarek eskainitakoa. Hau da garaien irudia. Oriotarrek izango dute arantza, hortxe bandera, Miguel, esku-eskuan eduki, ia, eta azkeneko momentu, baina hau da kirola segi egin behar. Esango dut, Oriok iruditzen zait, askok ustetan, sartu naiz, askok uste genuena baino, astebukaera hobea egin duela eta oso gertu ibili da. Patroien zelkapenean beraz, miren Garmendiak 15, Nerea Perezek 10, Lara Fernandezek ere bai, Maroño 10, eta Alzuet 8. Bueno. Garun hori eman dizkiote 8? Ba, datu hori. Hondarribiari. Miren Garmendiari. Gero Nerea Perez, Amane Jimenez eta Lara Fernandez. Zorionak beraz, garaileei, Arraun Lagunakeko emakumeei, eta irudi honekin iragarkietara goaz, eta horren ostean, jaun Andreok, gizonezkoen lehia Sestaoko 24. bandera eskainiko dizuegu, hemen Portugaletetik.